mezu asko iristen zaizkigu familian ikusten duzuela, Miluze, ze pozgarria guretzat. Zoragarria. Bueno, familian egiteko beste plan bat, azte buruan, ze plan? Adibidez, kilometroak. Hori da. Bai, igandean, errentari horeretan eta dano gonbidatuta. Nahi baduzu larunbat gauean hasi, eta igandean bukatu kilometrotan. Eta kilometro luziek egin. Eta ere, Ondo. luze egingo zaitu behintzat. Ikusi zuz dantzan, anatzean. Eta kilometroak egiteko gogo zeurak ere. Ito, Gure lehiak ideak datozela mesez! Egia, Dantzak? Dantzan ganoraz, badatoz gure super sail lehiakideak gure irubikoteak. Urtzi, dantzan, indartxo zatoz. No, beharko. Beharko. Bai. Bederatzi garren saioa, urtzi Iban, ze moduz, Iban? Oso ondo. Oso ondo, gure super txapeldunak zarete. Oraingoz, behintzat. Oraingoz behintzat. Dirutxue be bai, 1950 euro, momentuz. Bai. Hasi gara, pentsatzen zer egin? Ez, Zurekin? Oraindik Oraindik ez. gehiago biltzeko. Bueno, esperantza horrekin behintzat. Ondo, urtzi, bueno, berrian, errenterian, Bai, kilometroak, Bai, hori da. ibiliko zarete, seguru. pentsatzen dut, baiet. Bai, Iban, planik, holan berezirik azte bururakota? Aber, bazkaria lapurtze dion. bueno. Ondo. Orain lanera, ez da? Biluzera? Bai. Gietorri, mutile. Eskerrik asko. Malen eta hendik gure bigarren bikotea, bigarren ez Miluzen, zer moduz bikote? Ondo. Egia da momentuz, zailena edo askorik gehien kostaren zailena bintzat egin duzuela. Leku hartu, Miluzen. Eroso sentitzen zareteia gure platoan? Bai. Vale, ados, hemendik aurrera kontua litzateke esaterako final batera zailkatzea. Ze momentuz bigarren saioa, dirurik ez daukagu. Ez dakit zuek ekonomiari dagokien ez eta ze asmo ekarri duzuen, Malen, zein litzateke helburua diruarekin, irabazizkero? Parranda hon bat? Bueno, Oso ondo. asko behar da zuek parranda on bat egiteko? Ez, Ez, diroipez askotan igual. Bueno, endika, esaterako zuk saxofoi atera eta txarangarekin jotzea, ez da? Horixe. Ze hortan ere aritzen zara? Ze txarangatan? Lasko txarangan. Asko txaranga, Tolosako laskolan ikastolako txaranga? Bai. Gure aritu ginen umetan, orain... Hori arraza esatera hobetuta nindoan, dago. endika eta antxon ja superlagunek txarangero batzuk Bai, zarielako. bai. Horrek lotzen dau ja bihotzez. Zakua irabazen baduzue, instrumentua ekarriko ditugu, Vale, venga. Eta ospatuko dugu. Dale. Ea ospatzeko arrazoi bat daukagun. Animo, bikote! Eskerrik asko. Itoitz Abritz, ze moduz mutilek? Ondo. Ondo? Nervioso buskat. Bai, normala. Itoitz, noren ideia izan detortzie, biotatik? Ni guztet behar zizala. Bai, ez da, horregat izan urduria. Itoitz, nondi zatoz? Ola herritik. Abritz zu? Angezartik. Oso ondo, betiko lagunek? Ez, unibertsiadean. Unibertsitatean ez dut zari, Ondo, betirako lagunak, orduan. Hori bai, betirako lagunek. Itoitz zer ikasten? Ikusentzunezko komunikazioa. Bai. Ondo. Aiko erraz, ez da? Bai, hasiera. Guk ere ingen. Bukera ere, bai, Lasai. Bai. Abritz, ze moduz ikasketak eta? Ondo. Ondo? Lasai. Klasio segiro? Onda. Sanua. Ondo, badakizu danak zeuri begire gongo diola. Bai. Ondo. Bueno, afizioak, mendizale zara, Abritz? Bai, gustatzen gara pixka, mendixan egin dit. Ondo, bertsolari, Itoitz, zu? Bueno, bertsolari ez, bertsozalea. Bueno, bertsolari be bai. Tarteka botare bai. Jarri eskero bai. Ja. Ze intentziorekin gatoz Biluzera? Ondo pasatzea eta irabazte alba. Orden horretan. Mutilek. Ongi etorriatiek zabal-zabalik, eskerrik asko, hemen egotierren. Eta irabaztera zer, zakuan pilatuta daukagun, zoratzen ari gara. Gaur jokoan, 28.050 Urduri gaude, ez ditugu banatu txaloak bai, Bilboko urretxindorra! Zego dizuela! Oso publiko ona! Hau pasuek! Bilbotik Miluzera eta Miluzetik mundura. Hasi egingo gara. Arrasto, urtziban leheneko taula prest daukagu, eta arrastoak ere prest, eta lehen arrastoak dio, adi, erantzuten zauen lehenak, tabernan zein dendan aurkituko dugu. Bezeroa. Ona. Malen endika? Zerbeza? Itoitz Abrit? Alkola. Badaude, zapata denak ere badaude, Eta dena ere parranda. Eguzkia hartzen du batzuetan. Toldoa? Malen endika? Sombrilla. Itoitz Abrit? Krema. Eskola garaian ezagutu genuen elkar. Pista ona, Paso. Paso. Malen endika? Paso. Itoitz Abrit? Poligrafa. Gertu! Bere beharra dugu maiz. Beharra tarteka, eskola garaian, ezagututa, eguzkia, Motxila. Malen endika? Aterkia? Itoitz Abrit?
Dirua. Trebea da gauzak kontatzen. Urtziban, kontatu. Egunkaria? Malen endika. Liburua. Itoitza Britz. Kalkuladora. Kalkuladora. Oso Hori ondo. bai! Oso ondo! 60 puntu zuen markagailura, hasi gara puntua pilatzen. Ai. Eta bigarren tabla beharra dirua hemen danok, Noski, baina kalkulagailua ere, bai, badazpada. Ba, eguzkiarekin ere, batzutan, bueno. Funtzionatzen dolako. Ederto, Malen endika, bigarren tabla zuentzat, zeuek hasi behintzet, lehenengo arrastoak dio, bikotekidearekin dago beti. Kaltzetinek. Itoitza Britz. Begiak. Urtziban. Zapatak? Bueno, izan ziteke milu Vale, zer gara. bai, Hemen beti bikotien. Ezkerreskuin aritzean, gustatzen zaio. Pelotie. Itoitza Britz. Pelotaria. Urtziban. Bai. Erloju gorrazak? Begira, norabidea kontutan hartuta. Entzun nahi duzuna, esango dizu. Altauzak? Burbiltzen gabiltz, Itoitza Britz. Erlojua. Aurikularrak. Aurikularrak. Oso ondo! Oso ondo! Hori bai, oso fin, Urtziban, 80 puntu zuentzat. Erne bestek esaten duten ari noski, erlojua bitan ere entzun data. Endika bidi zabaltzen zabiltz, Bai. Ia zeuek harrapatzen duzunen baten bat. Itoitza Britz, 3. taula eta lehenengo arrastoak dio, nahiko zapalkuntza jasan du bizitzan. Zapatiak. Bueno, Zorua. Mendia. urbildu gara batzutan, Batzuetan gorriz, jasten da. Bidegorria. Urtziban, Bidea? bidea. Oh. Hori bai. Rudela. 80 puntu zuentzat, bai. Gorri ziazen da, bide gorria ja gorri dago eta. Baina ondo, hasi gara bidea pixkanak aurratzen. Malen endika, zoi beharko zen dituzkete lehenengo puntutxo batzuk. Hortarako, inintziok garriko ditugu Urtita Iban orain, hartu lekua mesedez. Malen endika beste aldean zuek. Ia ba, lehenbiziko puntutxoiek harrapatzen ditugun. Animo, denbora. Pentsatu ondo. Lanak banatu. Eta, hasi. Burua? Ikusi? Argia. Eta horrekok? Kableak. Bai, eta zer dira? Neuronak. Ondo, oso ondo. Irabazi. Bai. Podioa? Boa, Oso ondo. bikain. Olatua, surfista? Surf? Generala? Soldadua? Ez. Non daude? Marinela. Venga, bero. Bale, kapitaina? Bale? Eta? Barkua? Bai, itxasontzia, Bai. oso ondo. Oso Zora ondo. garri. Neuronak, Adierazi ondo, ditugu neuronak, ja. Zertara heldu Oso garen. ondo, Iban, aktore lanetan sartzeko moduen, Esango nuke, Oain arte ez esan dietema. Ba, Lanak. Ia, Irurak, oso ondo, 60 puntu Bikain. bitaldentzat daukazuet, oso ondo. Eta Malenek eta Endikak arnaz pixka batera hartu dute orain, puntutxo batzuk baditugu. Gehiago behar, zuek imintzioka orain. Toitza Britz, zuek bota, proposamenak lasai. Denbora. Itxaron? Itxaron, bai. Erabaki ondo horrena. Vale. Eta orain bai, hasi. Diabolua, malabarista. Oso ondo. Zola garri. Etxiak, kotxia, txoferra. Bai. Autokarabana. Karabana. Bai, hori bai. 48 segundo, denbora dago. Pasagista, fisio. Masagista Bai. eta? Futbolista. Ai, venga, oso ondo. 52 segundo faltan. Ze ondo? Itoitz, bertsolari posturen asmatzen, Bai, ez da. Masajista eta Bai. futbolista. Oso ondo. 60 asmatuta, 60 puntu. Orain, inintzio gile, ondo? Oilanak. Segura ni bai hartu lekua. Ondo pasako dugu Urtziban beste aldean. Begiratu ondo eta banatu lanak aurrena. Denbora. Ondo. Hasi lanean. Budista, yoga, bai, zerra. meditazioa, Oso ondo. braketa, Praketa, jetxi. Nola? pixain, eskuarekin. Braketa. Brageta bai. Praketa itxi, praketa lotu. Braketa irikita. Hori bai. Bai.
Eta elkarlanean egiteko hau. Tenislaria eta pilota jasotzailea. Zer da hau? Bueno. Bikain, baina zer da hau, mutilek, zer iketa? Postura gehiago fronteniseko zen hori, Ondo, eta gero galdera existentzialetako bat, gure bizitzan, zer egin aurreko brageti zabalikoa dako? Wow, esan, ez esan... Claro, lagune bada bai. Esan, ba, ez bai, da ez esan. bada lagune, Urtzi? Zer egin idazle baten aholkoa behar dugu? Esan. Esan. Ba, ez Ba, bada. Urtzi. Sinesgarritasuna bat aurretik. Irurak asmatu eta upasuek beste 60 puntu. Hemen abantaila hori badaukat, ez da ikusten. Claro. Bragetak ez talita daude miluzen, lasai. Ondo, bragetak itxita danok eta burue martxan eroglifikoak datoz eta. Bin eroglifiko, Urtziban zebukaziko zarete. Bota irudimena, guazen denpora. Nongoa da zure laguna? Kentucky... Ken? Baderen zure zati? Keniakoa, ez? Keniarra, oso ondo. Barbie eta Ken panpina ikusten genuen, Ken argal bat, Ken iarra, oso ondo. Pelikulakoa ere argala da berez, hau argalagoa. Oso ondo. Bueno, Kenekina pista, ez da? Aukera danak, oso ondo. Urtziban bigarren eroglifikoa, denpora. Gelditu gabe eman diote... Egurra. Oso ondo. Irakurtzen hasten gara. Gu hori, gu ra gara. Askotan agertuko da, eroglifikoetan, nabi danok. Erne, kasu honetan... Gu ra. Kasu honetan Urtzik egurra Ibani bizka bat, Iban ere asmatu nahian, baina biak pozik. Bientzako 1 puntu. Ondo. Malena, endikasemuz? Ondo? Bestien txalo emoten? Ondo? Kiroltasuna. Oso ondo. Ba, lehenengoa zuentzat. Aupa bikote, denpora. Ostorik gabe geratu dira. Ia? Kastaino ondoak. Oso ondo! Gazta in letran. Gazta in, ondo, eta ak. Kastaino ondoak. Oso ondo! Urrengoan erantzun letra alarri, zori faltatik egon. Izan da, erantzun oso xea, baina zuzena. Ondo! Bigarren eroglifikoa denpora. Zemu zaude? Atxeka betuta. Oso ondo! Ikain. HKB, batuta babarik silabaka, eta argiztatuta ditugunak tuta, atxeka betuta. Oso ondo. Atxeka berik ez, 1 puntu baizik, oso ondo. Ikain. Ikain Zauritz, zemuz, zuek eroglifikoetan eta? Eta iba. Ba, ikusko. Ontxe ikusko da, horretara gatoz, lanera. Aupa bikote, lehenengoa denpora. Non sartu duzu bildutakoa? Lapikoan. Oso ondo! Irakurtzen hasten gara, la nota, pi, zenbakia ko erdian, koko ez orduen, ko, la pikoan. Oso ondo. Berto? Aure bai, dio, aure bai, bigarren ere bai, Ondo. Mutilek bigarrena, denpora. Zuk bai eman didazula. Irakaspena. Aupa! Irati, filmeko irati, iratirik ez, kas irakas. Pen, Charlesek boligrafoari, eta irakaspena, oso ondo. Ez da estrategia txarra, eroglifikoa zer moguza. Bueno, ez dakidu, eta... Bitik bi, 1 puntu zuek ere! Aupa! Zain! Eta txalo jotzen hasi garela aprobetxatuta, txaloki bat. Ikasturken badan lehenbizikoa, tarteka euskera erdigunera ekartzen duten, erakunde elkarte leku dena delakoei, txalo jotzea ere gustatzen zegulako. Kasu honetan, txalokia Larra Belauako ipar martxako eski estazio zoragarri horretara bidaliko dugu. Izan ere, Bilogorrik partekatutako informazioa izan da. Bertako afixeak, kartelak euskaraz jarri baitituzte, ikus daiteke esaterako ez pipatu, erretzea galarazita, erretzea pipatzea ere izan daitekelako, ez pipatu. Edo oso polita hurrengoa ere, emakumen komunari dagokiona edo, emazten sekretak. Zederra. Egia da, sekretupean egitekoak izaten direla hor kontu asko, beraz. Txalo bero bat, esanakoa, Larra Belauako lagunei, segi horretan. Bikain! Emazten sekreta asko. Bai, ez da? Gertatzen da hor, bai, ondo, izena ondo jarrita. Eta orain, sekreturik ez, kantua badakizu ez da? Ea ba, mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea.
Bueno, sekreturik oraindik badago, kantu honetan. Animo, urretxe inorra, dego dizela, Segi horretan. Urtzi Iban, sekretuak hemen lurperatuta ditugunak, lehenbiziko esaldia eskua, zuena da, honela dio. Loriak udan, intza bezala. Oh, ze dotore. Azgaitezen lanean. Piztu dira lehenengo ikurrak. Hauetatik zein da Alemaniako kamera marka bat. Canon, Leica, Pentax edo Olympus. Olympus. Ez da zuzena? Canon. Canon? Bigarren errebotea. Pentax. Pentax? Ba... Argazi gintzan... Punturik ez, baina lehenengo Suspentso letra erabatekoa, bai. bai. Aurrera. Ze fruta da, argazkikoa, mangoa, marakuia, papaya edo granada. Marakuia. Marakuia, pastinoaren fruitua, oso ondo. Eta te batzuk zuentzat. Hirugarren erronda. Zein talderena da, Bixar Astelena kantua. Placer. Hori da. Eta mi luze dongo da lasai. Marrubi shake, laranja shake, banana shake edo orange shake. Banana shake. Banana? Bai, horixe. Loriak udan intza bezala, aurrera ingo dugu bikote. Nola esaten zaio txingorrari urdinarben, intza, xitxerra, intzia edo adreta. Xitxerra. Xitxerra? Oh, eta puntua pilatu ari gara. Oso ondo. Ge. Esaldia? Ez, ba aurrera ingo dugu. Ze herrialdek arautu zuen batez ere gaur egungo hokeia? Ingalaterrak, Estatu Batuek, Kanadak edo Hego Afrikak? Kanadak. Kanadara egin dugu? Ba ez da zuzena. Bale, nendika? Ameriketako Estatu Batu. Estatu Batuak? Ita itzaurit. Ego Afrika. Hego Afrika? Ba, zertan ere, huts! Ene. Eneak agertu dira. Ari gara pizkanaka, esaldia irakurtzen. Zein talde egin du Thatchers taldearen kantu honen bertsioa? A2, entzuna, horrena hori da. Hauek Thatchers dira, baina zeinak egin du bertsioa? A2, Mirua, J. Martina, Lumi... A2. A2? Ez gaude A2. Bale, nendika? Mirua? Hori bai? Miruaren bertsioa. Entzun berri duguna. A batzuk agertu dira, malen endika. Saiatu nahi duzu esaldi askatzen? Ez, ondino ez. Edo, endika? Ez. Urtzi Iban. Aurrera. Zein filmetako fotograma da? Agur Etxebeste, Handia, Aupa Etxebeste edo Loreak? Aupa Etxebeste. Aupa Etxebeste, oso ondo. Eta O honekin, Eskatuko dugu. saiatu nahi duzue? Bai. Ia ba, Zu ikusteak alegratu nau, triste nengoen lehenago. zuzena da? Bai, horixe! Komodina Urtzi Iban, oso ondo. Bilintzen bertsoen zatitxo bat hemen. Oso ondo. Zora, garri. Ba, lehenengo komodina banatu dugu. Ba, lehenendik abigarren eskua dator. Zemuntzat izango da eskua ia eusten dio zuen eta komodina lortu. Bai. Itxasoari begira, kantak dio. Lehenengo ikurrak biztuta, lehenengo galdera. Nondu jatorria raklete gaztak? Frantzian, Suitzan, Belgikan, Herberetan. Bikote? Belgika. Errebotea? Frantzia. Errebotea. Suitza. Oso ondo. Hori bai. Ze ona, Hau. Oh. Erre. Malen endika ondo entzun.
bat aldiz esan duan Jedualdek lelo, hitza, 4, 3, 2, 5. Hiru. Lelo, lelo. Betiko lelo. Hirugarrena. Oso ondo. S-ak, R-ak. Nola deitzen da musika tresna hau, dio galderak. Tobera, kirikoketa, txambela, dultzaina. Malen endika? Tobera? Tobera. Errebatea. Txambela. Errebatea. Kirikoketa. Oso fin, errebotean. Eskatuko dugu. Eskatu nahi duzue? Bai. Basaiatu. Basaiatu. Ai itxasorik ez bageneuka, zer iso negarrez hasi. Ai. Itxasorik ez badeneuka, osoko! Bigarren komodina. Erinzo negarre... Asi. Oso ondo. Oso ondo, Komodin kontuta nagusi. Doitz auritz, beste hainbeste lortzeko aukera badago, A ver. Horretarako ez ies egiten utzi, errondari, baina hau zuen eskua, 3. Benito Lertxundik Bizkaiari buruz kasu honetan. Nola izena du ezkio itsason dagoen baserri museoak? Katxola, Udarregi, Eguzkiza edo Igartu Beiti. Igartu beiti. Igartu Beiti? Bai. Oso ondo. Ondo ziola. Ederra ikusteko be bai? Bai. Ene. Aurrera. Non urtegia da? Uribarri Ganboa, Senpere, Esa edo Eugi. Ia ba? Bota bat. Erantzun bat bikote? Uribarri Ganboa. Uribarri Ganboa, eta asmatu. Ondo pentsatuta, I. 3. erronda. Entzun ondo, ze hitz kendu dugu Olaia Intziarteren kantuan? Sorora jauzi dira zozoak, beleak, txoriak edo kaioak. Txoriak. Txoriak? Urtziban. Ez. Beleak. Sorora jauzi dira beleak. Oso ondo. Bikain, Olaia Intziarte miluze zale amorratu da bideo batez. Eta gu bere zale ere. Bezarka Bere doa. superzale. Nola? Bai. Askatu egin nahi duzue? Bai. Ia ba? Soineko zuriz jantzia, buruan orlegi, bihotzean sua. Ez da posible. Buruan orlegi, bihotzean. 3. komodina! Hau ba, Wow! Bizkaia maite. Ba markailuak. 3 komodinak ikusten duzu eskuratuta 550 puntu Urtzik eta Ibanek. Malenek eta Endikak 270, 340, Itoitzek eta Uritzek. Ez da giro hemen, Urtziban, 3 komodin. Aurretik nabarmen. Eta lehenengo taula zein da zuzenan, zeuek estrainatuko. Diguzue, 11 kontzeptu, 8 zuzen. Asmatu egin behar ditugu zuzenak. Iruñeko plazak. Aukerak, Baluarte plaza, Arrikibar plaza, Doneiakue plaza, Jauregizar plaza, Errekoleten plaza, Takonera, San Nicolás, Navarreria, Santa Ana, Zuberoa eta San Francisco. Bota Iruñeko plaza bat. Baluarte plaza. Baluarte plaza. Iruñeko lehen zabalgunean. Malen Endika. San Francisco plaza. San Francisco plaza. Alde zarrean, sondo. Donejakue plaza. Doneiakue plaza. Udaletxe atzekaldean dagoena. Urtziban. Navarreria plaza. Navarreria. Ze leku ona, Ze zoriontsu izango da, no? San Ferminetan eta. Eta izango garen. Izango garen. Malen Endika. Takonera plaza. Takonera. Osondo. Kontzertuetarako ere oso aproposa hau bai. 3 eta 3. Errekoleten plaza. Errekoleten plaza Iruñean. Zuzena. Baratxurien plaza ere esaten diote. Urtziban. San Nicolás plaza. San Nicolás plaza. San Nicolás Eliza bertan dago.
azken zuzena, Malen Endika, asmatuta 150 puntu zeuentzat. 3 okerrak hortxe dauz, bai. Arriskatu behar, ez dago komodinik. Santa Ana plaza. Santa Ana plaza. Zuzena? Aldezarrean oso ondo eta 150 puntu zuentzat bikote. Oso ondo, Malen Endika, markagailua iraulita, 2. erronda zauek estrenatu, eta izardun banderak eskatuko ditugu. Brasil, Uzbekistan, Australia, Venezuela, Samoa, Vietnam, Turkia, Kuwait, Somalia, Armenia, Indonesia, herrialde hauetako banderetan izarrik baote dago? Bota bat, zuzena. Brasil. Brasil. Hori da, zirkulu urdinaren barruan. Itoitz, Auritz. Australia. Australia. Ondo, Turkia. Urtziban, Turkia. Jargi eta izar bana. Malen Endika. Venezuela. Venezuela. 8 izar bertan. Itoitz, Auritz. Vietnam. Vietnam. Izar hori handi bat, bandera erdian. Somalia. Somalia. Izar zuri bat, bandera erdian. 2 zuzen oraindik, Malen Endika. Uzbekistan. Uzbekistan. 12 izar ditu. Itoitz, Auritz, azken zuzena. Asmatuta puntuak zeuen markagailura. Beharrezkoak momentu honetan. Izardun bandera. Pentsatu ondo, erantzun zuzena beharko genuke. Indonesia. Indonesia. Ez da Zauka zuzena. izarrik. Urtziban, Como dina. komodina erabiliko dugu. Hala ez. Samoa izango. Bai, 5 izar zurirekin. Eta 150 puntu. 150 puntu bikote zuentzat. Oso ondo. 3. erronda, Itoitz, Auritz, puntuak beharrezko, kilometrotako leloak. Eskatuko ditugu. Lekaixoka, demasa, agora, herrikolore, aztetik gora, honegin, zabalbideak, klik, herriola, ona bostekoa, irekin mundura. Bota zuzen bat, Demasa. demasa, Bergarako kilometroak. Oso ondo. Urtziban, Herrikolore. herrikolore, Ez, Nafarroa oinez ekimeneko 86ko leloa baita. Malen Endika, Klik. klik, Azpeitian. mutilek, Ahora. ahora, Tolosako leloa. Malen Endika, Honegin. honegin, Andoaingo kilometroak. Itoitz, Auritz, Lekaixoka. lekaixoka, Oñatin ospatu Oso ziren ondo. hauek. Malen Endika, Ireki mundura. Donostian, 2009an. 2 zuzen, 2 oker. Ona bostekoa. Ona bostekoa, Lezo eta Pasaia batu zituenak. Malen Endika, azken zuzena, Azitik gora. aztitik gora. Ez da zuzena, Euskal Itoitz, Eskola Publikoaren leloa. Hori? Auritz, aurrera egiteko aukera asmatuta. Herriola. Herriola. Zuzena da, Igandean errenderian ospatuko baita 150 puntu zuentzat. bazken segunduan erabaki dugu 150 puntu horiek bilduta onela daudelako markagailuak. Urtzik eta Ibanek, 700 puntu. Malenek eta Endikak 220, 280, Itoitz, Auritz. Larri ginen denok ere. Malen Endika, azkenean zuek etxera. Lastima. Azken erantzunean, iaz egin digu. Ez duzu azuko? Ez. Herriola, leloa, sekula noski. Bigarren saioan iritsi da azkena esan dugu, gaur asmoetako bat bazela ez da. Final bat jokatu, diru pixka bat irabazi. Dena den, Malen, 2 saio eginda, ze sentsazioarekin bueltatuko gara etxera. Supozik. Pozik? Bai. Endikare bai?
Pena pixkatekin, baina. Bai, ez da, plan asko genituelako, tartean instrumentuak ekarri, takua irabazi eta ospatzea, baina txaranga gintzan jarraituko dugu herrian ere. Eta malen, zuk ere fin, zure ikasketa, gaztelekuko dinamizazio kontu egiten guztietan. Hala ere, sei harrera, sei ribarre, ze flow, bikote, eskerrik asko, etortzea Biluzera! Sailkapen fase gogorra ikusita gero, final aurrekoetan dira Urtzi eta Iban, Itoitz eta Uritz txalo gero bat eurei merezi dut eta. Bereziki Itoitzek eta Uritzek, ez da giro izan. Ondo zaudete? Ondo, ja, ondo. Pixka bat arnasa berreskuratuta. Bai. Bueno, arnasa berriz ere ez dutuko da, badakizue sokatira datorrela orain. Bereziki proba gogorra iritsi berri diren miluzentzako. Oso erne egon, soka bizkor mugitzen baita, geroz eta bizkorrago. Baina erantzuteko prest, ez da? Bai. Puntu gehiagorekin Urtzi eta Iban sailkatuta. Itoitz Uritz, zuek sailkatu zarete puntu gutxiagorekin, beraz, erantzuten zuek hasi. Hartu lekua, sokatirara goaz. Nola du izena Nerea Ibarzabalen Bar Gloria novelako gizonezko protagonista? Aitor. Miguel, egun zenbat minutuko bideoak igo daitezke TikTokerak egienez? 30. 10. Ze kolore lotzen da Pasai San Pedroko arraunlariekin? Berdea. Morea, udaberriko ze hilabetetan ospatzen da Amaren eguna. Ze hilabetetan? Artxoa. Maiatzean, Gipuzkoako ze herritan jaiozen Maialen Lujanbio? Hernani. Zuzen, zein hiritan ospatuko da 2023ko gimnastika erritmikoko munduko txapelketa? Paso. Valentzian, zein mendetakoak dira 2001 urtean jaiotakoak? 21. Zuzen, ze bilakatzen da eskua J. Martina taldearen gazte baten ametsak abestian? Maiua. Pistola, ze animalia da apo armatu bat? Zapoa. Tortoka, jarraitu gozategiren abestia. A akordoian jotzen do menor eta Do mayor. Zuzen, zein euskal aktore agertzen da Heart of Stone filmean? Edurne Azkarate. Jon Kortajarena, zenbat konpartxek hartu dute parte azkeneko Bilboko aste nagusian? 22. 27, Hego Ameriketako zein herrialdek jasan zuen abuztuan denborale bortitza? Brasilek. Txilek, nola izena du miluzeko denboraldi berriko lehen probak? Arrasto. Zuzen, medikuntzako zein espezialitatek lantzen ditu bereziki bihotzeko gaixotasunak? Kardiologiak. Zuzen, zein da Alpeetako mendirik garaiena? Mont Blanc. Zuzen, zein izan zen realak izan zuen bigarren futbol zelaia? Anoeta. Atotxa, nola esaten zaio posta zigiluak saltzen diren dendari? Estankua. Zuzen, zein da Jamaikako hiriburua? Kingston. Zuzen, gaur osteguna bada, zertzen eren egun? Asteazkena. Asteartea, zein lurraldetan dago Laudio? Bizkaia. Araban, 80ko hamarkadako zein urtetan kaleratu zen Harry Potterren sagako lehen liburua? 1984. 87an nolakoa dira Piritx eta Porrotxe maite zaitu da bestiko ametxak? Iritsi da! Horretakoak! Itoitz Uritz! Iritsi da! Oh, zer pena hartu duen Bilboko publikoek, Itoitz Uritz zen moduz? Ondo. Ondo. Zeo zein da, entzat. Ondo. Izerdi batzu botata bai, Bai. Bai, aurreko preban sokatiran ben bai, baina oso ondo. Miluze etorri lekutxu hartu. Oida. Onda gustara? Bai, gustara. Lehenengo egunien? Bai. Bigarrenien etorko zarete? Hombre. Zegoen zain egongo gara upazue. Apo, bikote, mi esker! Jaun eta jabe, miluzen platoa ondo eroso hartuta. Urtzi eta Iban, eroso zaudete, ez da? Bueno, eroso bai, baina bain urduritasun puntu batekin. Gure platoko kuinak zarete, zalantzabarik. Bai. Zuek, gure publikoarekin batera urretxi dorra Bilbotik begoten zuela! Oso no! Eta txaloiek ez izatela etenik izan, eta urduritasunak ere egin dezala gogoraraziko dugu. Zakuan gaur, jokoan ditugula, 28.050 euro! Gure amaikakoa asmatu beharko eta urrezko galdera. Horretarako, amaika kontzeptu bai edo bai gure azken proban, zuzenak ala okerrak diren, asmatu beharko. Urtziban, sorte honon? Esker. Irakur zaletasuna, batek eta bestiek. Bai. Bueno, memoriarik eta bat egingo dugu. Amaika idazle hauetako zeintzuk dute lanen bat euskaratua. Denbora. J.R.R. Tolkien. Ken Follett. J.K. Rowling. Stephen King. Corín Tellado. Primo Levi.
Etaiak, bai. Irene Nemirovski, Gero behilatu diago. Wallace Soyinka, Zerita. Isaac Asimov, Zertzen esan diago, ninkaz? Ignacio Aldecoa, Bai, ez esan nikaz? Alice Munro. Baita. Venga. Egiaztatu egingo dugu, egindako ariketa. 3 akats. Hau, datu gezki hau igual. Venga. Toka izatun. 4 akats. Zake, Asimov, osaldekoak. Igual. Beste bat. Akats bakarra. Asimovek ez igual. Ez dago egiaztatzeko aukera gehiago, aldaketak egiteko aukera bai noski. Denbora batzako. Momentuz, Hauek seguru zazkat. Vale. akats bakarra. Gorputz Paula, ez eskatzen. era honetan. Irakita. Asimov aldatu edo Nemirovski aldatu? Edo Primo Levi ez etzkoan jarri? Asimov? Venga, Asimov. Azken 10 segundoak. Urtziban. Denbora. Zemuz? Hortxe. Urrezko galdera. 11 hauetako zeintzuk bik egin zituzten kimika ikasketak. Denbora. Asimov izango ekibalo, baina fizika igual. Bai, zerbait jarri gartzako, eta atzako ideian arrasteik. Listo. Urtzi eta Iban, lana bukatuta. Zemuz? Beti bezala... Batzuk bai eta beste batzuk, pues, dona katona. Pero aldatutakoan hor ja gutxi gora erakokatuta, baina... Bueno, esango dizuet ez dakiz erraitik nik urduritasuna ditu dela gaur. Nik ere bai. Ez dugu euskaraz irakurri, Ken Follett adibidez, Stephen King, Corinne Tellado edo Wallace Soyinka. Zuzenak dira? Denak zuzen. Eta balio dezala honek ere deialdia egiteko. Itzultzaile. Eraztunen jauna, Tolkien. Bai, Badago euskaraz? Bai, bai. irakurrita gainera. Hainbat alditan. Hainbat alditan, Eta Hobbita ere, bai? Honek, Liburu kutxuna dut hori. honek urtian behin. Erazturen jauna. J.K. Rowling zer idatzi du? Harry Potter. Eta euskaraz, bai? Denak. Bai, Oso ondo denak irakurrita. Ez, jak ez. ni bai. Primo Levi, euskaraz, bai? Zuzen, Juan Garziak sistema periodikoa itzuli zuen, Mikel Irurtiak berriz, hau gizon bat bada izenekoa. Nemirovski, Jarri bat igual kimikoa da izan. nik hau bai, irakurrita. Baina euskaraz, bai? Bai. Dantzaldia Eider Rodriguezek euskaratua, besteak beste. Ignacio Aldecoa. Euskaraz. Uarte galduak, eta azken aurra itzuli dizkiote. Alice Munro. Nik asko irakurri dut, hau. Gazteleaz irakurri dut. Bada hau, euskaraz? Euskaratua baititu, 2 ipuin liburu. Ba, apuntatu beharrekoa, datua. 250 euro eskuratu dituzue. Asimov, zalantzak izan ditugu, aratan ibili da. Oso ezaguna da, eta badakit euskararen inguruan aipu batzuk ere egin azala bere garaian. Zientzialari, Bai. bueno, oso famatua. Bai, makina. Unibersoa berari esker hobeto ezagutzen dugu. Asimov asmatuko bagenu,
sekulako pausua emango genuke, Sakurako. Urrezko galderaren erantzun zuzenaren zain geratuko ginateke. 11 asmatuko bazenute, 500 euro. Urtziban. Asimov, euskaraz, bai? Bikain eta jotxalo, bai, 500 euro irabazi dituzte. Urduritasun horiek, Urtziban, urduri gauze? Bai, 28.000 euro. Jokoan, 11 botako zeintzuk bik egin zituzten kimika ikasketak galdetu dugu. Fizikaz asko zekien, Asimovek, noski, unibertsoaren legeak eta, baina kimika asko dago unibertsoan bebai. Zuzena da Asimov? Ze demonia? New Yorkeko Columbia Unibertsitatean kimika ikasi baitzuen. Mole bezango egostea. Ignacio Aldekoa. Idazle ezaguna. Ikasketaz, kimikaria izatea beharko genuke. Adi, 28.050 euro eskuratzeko. 11koa osatu dugu. Sekulako ariketa egin diguzue Urtzite Iban. Kimikarien atzetik gabiltz urrezko galdera honetan. Ignacio Aldekoa. Zuzena da, erantzuna? Primo Levi zen! Hau pasuek, Urtziban! Txalo kaparra da, hau pasuek! Azte ariketa bikote, zakua igurtzi dugulako, baina Erne, 500 euro irabazita, eta Miluzen, liburu honetan beste atal bat idazten jarraitzeko aitzakia ere bai, bejo da izuela bikote! Oiai kurdiarekin agurtuko gara gauzeten, txio! Hau pasuek, Urtziban zen Miluzen rereak zarien!